desberdinak gara, baina etorkizun komun bat eraiki nahi dugu. Honetaz, hitz egiteko, gurekin Bizkaiko bi hautagai ditugu. Mikrofona hartzen lehena, Leire Pinedo izango da. Sopelako zinegotzi ezaguna. Aurrera, Leire. Handia da niretzat, Sopelako herrikideen aurrean berba egitea. Zuen konfiantzari esker, orain dela urte terdi, gure herrira aldaketa ekartzea lortu genuen. Bilduren eskuetan utzi zenuten Sopelako herriaren kudeaketa. Eta arraunago, kudeaketa talde horren parte izateaz. Nos jugamos que Euskal Herria se encamine hacia un verdadero cambio, en lo político y en lo social. Y eso solo lo ofrecemos los hombres y mujeres independentistas y de izquierdas que conformamos Euskal Herria Bildu. Porque sí, somos independentistas y lo proclamamos nítidamente, sin complejos, sin medias tintas, ni cohabitaciones como lanza el señor Urkullu, ni soberanías compartidas, que en definitiva se traducen en dependencia de España y de Francia. Euskara guzti guztiona da, eta Euskar Herria Bildutik gure hizkuntza hasi eta garatzeko beharrezkoak diren politikak bultzatuko ditugu, hemen Sopelan, Gipuzkoan eta noski Ajurianeatik ere. Gure hauteskunde programan 19 neurri zehatz proposatzen ditugu euskararen esparru guztietarako. Hezkuntzatik hasita, modelu bakarra euskalduna ezartzeko eta kultura arloraino. Hedabide publiko guztietan euskarak presentzia aktiboa izan dezan. Azken finean, euskara Etxeparek zioen bezala beren goiengradura igo dadin. Irabazi dezakegu. 11 egun besterik ez aizkigu geratzen bozkatzera joateko. Eta hau, argi izan, oraingoan bai. Oraingoan literalki zuen esku dago. Guztion esku dago. Euskal Herriaren garaia da. Gure garaia da. Gora Euskal Herria Bildu! Gora Euskal Herria askatuta! Errepresioaren kaltetua izan da, eta azken hilabete hauetan, aro politiko berri honi ekarpena eginez pertsona ezaguna eta konprometitua bezala ezagutu dugu. Gurekin, Bizkaiko zerrendaren bigarren hautagaia, Maribi Ugarte. Hasi baino lehen, gogoratuko doguz eta lehenengo txalue eskatzen dut gaur berez nahiko leukienari hemen egon, baina ezin dabenari egon, gatibu dago zalako, oraindik orain. Gatibu dago zenari. Tantaz tanta, eskubide guztizek lortu arte, pertsona guztizionak, baitza presuenak, be, aulki utz danak, bete arte, lanien jarraitzuko du. Independentistak gara, eta asko aspalditik alan gara, alde batetik arrazoi kultural, identitarioengatik, historikoengatik, bakoitzak badauka horretan bere irakurketa, baina ganera, independentista gara, premiagatik bebai. Espainiar erara sukaldatutako demokrazia hau oso kalitate eskaseko platera dalako. Eta ezin da iruntzi, ezin da jan, no hay quien se lo trague. La democracia la española es incomible y no nos la vamos a tragar. Nosotros apostamos por la independencia. Me gustaría citar a Benito Juárez, político mexicano de origen indígena. Un dicho dicho ya hace más de 100 años, fijaos, ¿eh? Qué clarividencia y desde luego pues algunas cosas como valen igual para México que para cualquier otro lugar. Decía Juárez, malditos aquellos que de palabra defienden al pueblo y con sus hechos lo traicionan. Malditos aquellos, decimos, autodenominados socialistas que dicen defender al pueblo trabajador, pero van a Madrid a firmar límites de endeudamiento que significarán más recortes para las clases populares.
para que las élites económicas sigan llenándose los bolsillos. Y malditos aquellos que dicen tener como objetivo la independencia de Euskal Herria, pero llevan 30 largos años viajando a Madrid y a la vuelta vendiéndonos como logros derechos que nos corresponden de por sí como nación, como pueblo que somos. Malditos aquellos que vuelven trayendo bajo el brazo y como contraprestación reformas laborales. Reformas laborales que están siendo una verdadera puntilla de estoque para la clase trabajadora de Euskal Herria. Targi izaten dugu, semate eta zabalagoa eta sendoagoa izan Euskal Herria Bilduren babesa urriaren 21ean horrek eragin zuzena izango du eskubide demokratikoen eta konponbide politikoaren ziklo berri hau finkatzeko, sendotzeko eta beste martxa bat emonteko. Oraingo honetan luzera begirakoa elkartu, indarrak bildu, elkar indartu eta aurrera Euskal Herri aske eta justua lortzeko. Sopela ez dago ezinezkorik. Hau herri hau martxan dago jada eta benetan sinistu dizue ze holan da. Hau inorbe, ezerbe, ezin izango dau gelditu. Gora Euskal Herria askatuta! Gora!